Hau parraztion, urrizen zazpize, martitzena, eta 24 gradu, marketan duz kotxiek, eta, bueno, ez dugu oso gau hotzain dau, baina ointxe nahiko epeltzen dau, eta egiz esan, arrasti zoragarri da. Bueno, ia beste barik, joan gaitezan atzoko itzin eusen boletuzetara, eta ia hasi diezan, ni eskorranaz. Normalien hemen ez behintzat. Bueno, hemen dauz atzo itxitakoak, eta ez diez hasi. Ba, apur betau, baina oso itxi. Dala, mirari beda, hemen egotie. Ze hor dau, zera, azken honetan, guretzairik nagusinetako aurkatzaren zera golotzak. Eta asko da ez jatie, ze honako bidien ikusi dute bat janda, eperriz baino edo bitzi. Eta kuriosoa, ze hemen, ondoan, hemen beste bat dau. Gerotxo hau, beste txikitsu bet. Hone be pentsako zeuen, ba, txikitsu ediz eta itxingotaz. Eta inguruen beste bat egon da, eta lehenengoz urkizetik kanpo. Bueno, gero topekot. Hemen txerau. Bueno, ia tapo bengu eta ia irauten duen. Hone diez, ikusi dozan, amanita bakarrak. Eta egiz esan asko maitez badaz be, seinale hona izango litzake ugariak izatea, baina ez da ikusten. Ez da jo, honio. Bueno, eta hau izango da, gaurko azken ziurrenik, ba, nahiko politia da, hau be urkizetan. Baina lehen bezan dugu moduen, ez da movimenturik, ez da. Eta ez dakit bizarra bideorik ongoan, ze martza honetan euririk inazien, ganora zein azien, ez da egongo gozan dirik. Bueno, barintxo esan dute azken azala, ona hemen justo beste ondoko urkizen ondoa azpizen, eperri zen, hemen da urkize, edarra barriz, eta oso irudi politxe da, ze oso perretxeko politxe, gero horbelaren artien, oso irudi politxe egiz esan. Argazile bat hautzet. Bueno, hauze da gorkoa. Zera, ez diezaz handizek, baina oso politxe diez. Oso, bai, eta gero urretxa, ez gibel urdina, urretxa. Eta pentseote gehiago ongo ziela, baina umezultxu bet hartu dut, ba, bueno, naztien sartzeko. Bueno, hauze izan da guztia gorkoz, ia bizar jarri penideko, ia ba, ondo izan.